Kaixo adunako irakasleak. Gaur erakutsiko dizuet Kahoot nola erabiltzen da. Kahoot da programa bat ikasleekin erabiltzeko, arbel digitala eta bakoitzak bere ordenadorekin, eta da kontzeptuk ikasteko eta errepasatzeko eta modu entretenitu batean, konkurtso bat izango balitz bezala, eta oso divertigarria da gaina. Bueno, hasingo gea. Lehenengo gauza, behar dezue hemen, Google iriki, eta hemen jarriko deu kahoot.com. Hau da, lehenengo irakasleak hemen ikusten duzu inglesez dago edo bestela espainol. Jarriko dugu hemen espainol, igual hobeto ulertzeko, bai? Eta hemen jartzen du registrate. Registratze baldin aurren nahi behar dezuena da, registratu eta kontu bat iriki. Ja ben, kontua iriki ondoren, hemen eskubitan jartzen du iniciar sesioan. Vale, hasiko gea, eta listo. Hemen jarriko dugu, orduan nire nombre de usuario, usuarioa eta kontraseina jarrita, iritsiko gea orrialde honetara. Lehenengo gauza ingo dugu, besteak sortu dituztenakin jolastea. Orduan, eman behar diogu hemen ezkerretan hor jartzen du, descubrir, bai? Edo descubrir, edo guain erderaz dakeu, eta hemen jarriko dugu adibidez, euskara. Hemen gaude horretzun. Eta hemen daude, galdera desberdinak. Adibidez, aukeratuko dugu hau, euskara ikasten. Eta daude, 25 galdera, eta hau egin du Nuriak. Eta hemen, editar, tokar. Tokar, inglesez jarriko du play. Emango dugu tokar, eta hemen jarriko dugu lehenengo hau, enseñar. Bai? Eta hemen emango dio klasikoa. Eta ikustezu hemen nahi da kargatze pin zenbaki bat azaldukoa ikasleei erakusteko arbele digitalen jarri eta ikasleak sartu behar dute bere ordenadoren pin hau eta hasiko dira jolasten. Ikasleak ikustezu hemen jartzen du kahoot.it hor sartu behar dute, adibidez. Ingo dugu ere hemen jarriko dugu Kahoot. Ikustezu hau .it hau da irakaslena eta hau ikasleak sartzeko. Emango diogu hor, eta ikustezu pina sartuko dugu. Ze pintzan, bat bi bost, eta bestea zan, 8 bi 6 bi. Orduan, 8 bi 6 bi, eta ingresar. Hemen jarriko ju guain, ze izena, guzti jokalari gehan, nire izena, jarriko dut Iñaki. Listo, eta hoi ikasle guztiak jarriko da, hau da, ikusten Iñaki, ja ez da. Eta guain irakasleak, Iñaki, hau jarri du eta emango dio empezar. Euskara ikasten, azalduko da, arbel digitalean da bere ordenadoretan baita ere. 0. Ikusten lehenengo, zein da esaldi hauetatik zuzena. Hemen 8 segundu daude, aukeratu behar dute. Ikasleai horrela azaltzen zaio. Baita, hemen izenakin, da. Eta orduan, bat erantzute baldin badu, txoin, hemen emango dio, adibidez, hone. Eres un genio, asmatu du. Eta hemen azaldukoa nola asmatu duen bat ikasle Iñaki, kasu honetan, bat. Baita ere, azkartasunak garrantzia du, lehenengo klikatzen duenak puntu gehiago ematen dizkio. Eta hola da, joku interesgarria eta emozionantea. Bale? Guain ikasiko dugu, bigarrengo aukera, hemen, Kahoot, indeu discover, deskubritu, crear, nola sortzen dan, bakoitzak berea. Orduan emango dugu crear, eta hementxe, hastega, klik. Jarriko dugu, zenbat, hanka ditu, txakurrak. Jarri dugu, galdera, bai? Eta, guen jartze dugu, hemen jarriko dugu, adibidez, jarriko dugu bat, hemen jarriko dugu bi, hemen jarriko dugu 3, eta hemen azkenekon jarriko dugu 4. Eta guain zein da zuzena, erantzun zuzena, eta nahi dugu hau izango dela, 4. Bale? Eta guain jungo dugu agregar pregunta, beste galdera bat. Bat sortu dugu, bigarren galdera, hemen jarriko dugu, hemen erantzuna bat, bi, 3, nahi dena, eta 4. Eta erantzun hona jarriko dugu, hau, bat.
agregar pregunta. Osea, ja bi egin diteu. Eta, jazta. Horrela juten geha nahi diten galdera guztik iten, bai? Ama, titulo de Kahoot, ba, jarriko dio, ze izena duen honek guk egin deuna, ba, jarriko dio matematika, jarriko dio froga, bai? Eta etxo. Ja gordeko da, saving, ikuste ze gordetzen nahi da, eta jazta, ja gordeta da, etxo, mango dugu. Eta mantener como editor, como borrador. Ah, bueno, bai, igual ya. Vale? Tamen ikuste zue, lehen hori de froga bat, matematika froga. Hemen daude. Ikuste zue. Beste batena erabili nahi baldeu, deskubrir da. Hauek diek guk egindako. Tamen editar eta bar egiten diteu. Listo? Bueno, zein zaizue erresa, ez dakit. Bueno, aber erabiltze zuen, eta erabilgarria egiten zaizuen, eta ondo pasatzen zuen. Vale? Bueno, beste bat arte, aio!